topaketa deitzen dugun honetan, bai? Iaz hasi genuen bidea, interesgarri zela iruditu zitzaigun. Sormen proiektuen aniztasuna sustatzen saiatzen. Proiektua finean da, bideo tutorial batzuk landu, grabatu eta sarean edozeinen esku jartzea. Dantzan eta dantzarako bizi izan dela, ez da? Modu profesionalean aritu da dantzari eta aktore moduan ere esango dugu, ez da? Bai. Bi gauza niretzako importantia dira, flexibilizatu inber da korputza eta indartu. Dantza espresatzeko edo dantza antolatzeko modu hori elkarrekin eskuak alduta eta jolaste. Aldi berean, helduak eta umeak hori zelan kodeatu. Baina segurazki baita ere gure dantzatzeko manera aldatu dalako. Eta dantza ulertzeko manera aldatu dalako. Gertkartean hartu eta soka baian inguruan eta utzi baian, helduak ikusita errepikatu ezatera helduak iten. Orduan, etortzen dira eta ikasten dute zehozer eta orduan ja lasaitasun batekin ateatzen dira, esaten behintzat orain badakit, fandangotarina egin mantzatzen. Sistema zaigun gehiago gustatzen, baina pensatzen nuen hor egon behar gara. Urtero, Baiarako herri desberdin baten guztiok elkartu eta elkarrekin dantzak egiteko. Eta dantzak egite horren ondorioz, Baiarako jendea elkartzen ga dantzan. Horren jatorria oso funtsezko papera hori ezake unibertsitatek. Unibertsitatek betetzen du pixkat beste ezaguntza alorretan betetzen du funtzio hori ez. Igual errezago direlako, edo igual balore gutxiago ematen zailelako. Hala ere, bolondresak oraindik ere lan pila badaukeu, behar ditugun paper guztik, kontu guztik. Faktura, eskatzen dute, faktura. Eta dene galitzen zaigu, bain jartzen izaten aurpegia, eta ni nola inbare faktura bat. Analizatu ditugu pixka bat zergatik hori gertatzen den, nondik heldu diren gabezia hori. Baina uste dut pandemia baino arinagotik dakargun gainbera handi bat daukagula. Hori sostengatzen duen sare hori balioan jarri eta babestea, ez? Eta azkenean 1500 aur bildu dira, 35 edo 36 talde ziren azparnen. Batzuk izartu nintzen taldean, eta baita ere militantzia puntu hori politikoa ere neuken.